Venga, Suarri, a ver que ahí está. Etorri, segi goro, Etorri bera, Luze bezuri. Jota. Jota. 아, Julen. Bigarren saioan hasi da Julen Gabirando. Eta lehenengoa bukatzen Suarri. Venga, Yonki, venga. Julen, venga, una serie. Oso ondo, venga, Julen. Oso ondo. Venga, Julen. Venga, Julen. Julen, venga, oso ondo. Oso ona serie hau. Venga, Julen, oso ona. Oso ondo. Oso ona. Hala. Muy buena serie. Sega kontuan ingurukoek badute hainbat teori. Aseran fuerte jotzen badute amaierako erori. Izerdi patxez goiza pasata bada hainbat kategori. Zorionak bi irabazlei eta eskerrak lau hori. Gaurko honetan naiz eta etzen txapelketa eta txapela. Lau gazte hauek emana dute beharrainako nibela. Bi nagusita beste bik galdu, lehia danetan bezala. Lan mundiala egin dezute eta behon deizuela. Goizean goiztar sega hartuta xoxoka aldean gogor. Saiatu gabe ez da geratu lantegi honetan inor. Orain gazteak astera doaz, denak albezain jator. Ikus dezagun zer gertatzen den, etorkizuna hor dator.
Naizta gaur egun gutxik horretan pasatzen duen eguna, ta ematen dunez datorren ura, izan nahikoa iluna. Jarraian ere omen da hemen gazte batzuen jarduna, Xoxokaldean herri kirolek badute etorkizuna. Oso, ondo, Oier. Gazte hori. Oier, bi golpe. Ezkerra gora. Oso, ondo, segiatzen. Segiatzen, Kamusi bat ez ere? Urnietarrak bigarren maila mozteari dio. Oier, gracias. ¿Tú arranques el que está en el Oso, hor, ikusi dut zer. Beste golpe bat? Beste bat. Txalo ero bat. Hori da, asentatu, Asentatu, ondo. Oso, ondo, asentatu. Ega, beste golpeak. Oso, ondo, erkideu. Txalo bat, Oier gana antzate. Ondo. Guain, nuen bestiak eta geho bukatze hori nintzeko ditzik izan bale?